Euskararen eguna gaur, Donostian hainbat ekimen izan dira goizean zehar. 10etan mintzodromoa izan da Santelmo Museoan, bagerak antolatuta. 150 pertsona inguru hurbildu dira bertara eta ordubetez euskararen eta Donostiaren inguruan hitz egin eta eztabaidatzeko aukera izan dute. Launaka eseri eta 15 minutu egin dituzte gai bakoitzarekin. Amaieran lehen mintzanez sariak banatu dituzte. Izan ere, egitasmo honek euskaraz hitz egiteko ohitura ez dutenak eta euskaraz aritzen direnak sarean elkartzea du helburu. Euskararen nazioarteko egun honetan, alkate izandako Joakin Lizasoain ere ekarri nahi izan dute gogora. Donostiaren suntxiketa ahaztu ez zedin 1883an egindako ekimenen baitan, hitzaldia euskara hutsez egin izana goraipatu du Juan Carlos Izagirre alkateak. Jarraian, ibilbide gidatuei eman zaie hasiera. Aritz Gorrotxategi eta Fito Rodriguezen eskutik, euskararen eta Donostiaren ibilbideari buruzko hainbat kontu ezagutzeko aukera izan dute herritarrek. Eguerdian, ikuskizun berezia egin da Antzokizarrean. Emanaldian, dantza, bertsoa, musika, mimika eta hitza uztartu dituzte.